Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Enekoitz Ramirez Lanbas bere pertsonajerik ezagunena divertigarria dela dio Jon Alonso idazleak. Bere eleberri beltzetan aritzen da detektibea eta Jonek gauza bera egiten du. Ikertu eta argitan utzi. Eta idazlea ez denean, irakurri ostean itzulpenei ekiten die. Horrelaxe ezagutu zituen literaturaren izen handiak, baina baita ere alde ilunak. Jose Miguel Etxebarria Naparrari buruz ikertu zuen Jon Alonsok, eta liburuetan ere plasmatu izan du. Berak baitio, segitu behar dela honen inguruan hitz egiten, eta idazten ere bai, idazleari ez zaiolako inoiz ahazten. Jaio nintzen egunez ez naiz ezertaz akordatzen, hori ez. Eta gero, lehenengo urte horietan, Iruñeko familia aski normal batean bizi ginen, bigarren zabalgunean bizi ginen orduan. Naiz eta, gero nik Iruñan kasik auzo guztietan bizi izan naiz. Txantreara etorri nintzen artean dela 23 urte eta orduan ordutik hemen nago beti. Nik esango nuke haurtzaro aski normala eduki nuela, ez? Orduko Iruña hartan, ez? Esan nahi dut asko aldatu da eta oraindik ere ez da oso hiri handia, baina orduan oso hiri txikia zen eta oso probintzianoa eta oso klasista eta oso itxia eta eliz girokoa eta baina hori oraindik ere halako zerbait baldin badu, orduan areta askoz gehiago. Orduan 70. urtetik aurrera orduan gauzak hasi ziren pixkat aldatzen. Ordura arte nik esango nuke frankismoaren pean eta hori guztia, hemen etzan 60. urteetan eta etzeon mugimendu askorik baziren Frankoen aurkako oposizioa ere bazegoen, baina etzan orduan oso indartsua eta bar. Eta gero aldiz, batez ere langileriaren mugimendua sortu zenean, eta da fabrikak eta ireki zituztenean, eta orduan herrietatik eta beste toki batzuetatik eta jendea lanera etortzen hasi zenean eta hori guztia, orduan hasi zen benetan Iruñeko giroa pixka bat suspertzen edo aldatzen eta abar, ez? Ni gogoratzen naiz esate batera, Burduko ideia bat izateko, Burgosko prozesua izan zenean, prentsak eta hemengo prentsak ematen zituzten informazioak ez ziren batere sinesgarriak, danak zentsuratua zeudelako eta danak Frankoren bertsioak ematen zituztelako, eta orduan entzun behar zen, esate batera Radio Paris. Zer orduan Radio Paris irrati mitikoa zen, horre mundu guztiak bazekien hor bestelako informazioa ematen zela eta bar, ez da. Ni gogoratzen naiz, orduko hortan esate batera, etxera etortzen zirela, aita eta amaren lagun batzuk, eta gauero elkartzen ziren, eta entzuteko Radio Parisek zer esaten zuen prozesuari buruz, gero horren gainean hitz egiteko, eta orduan, bazegoen horrelako, ez dakit nola esan, baina horrelako oso izkutuan mundu guztia, eta gainera beldurrez neurri batean edo, baina jendia elkartzen zen, eta egiten zituen horrelako konziliabulo txikiak eta politika hitz egiteko, eta ez da. Eta hori 70. urtean, eta gero handik urte gutxi batzuetara, lehenengo greba handiak izan ziren eta bar, eta orduan, gauza pixka aldatzen joan zen, ez da, gero 75ean Franko hiltzen, eta ez. Nik asko irakurtzen nuen txikitan. Gainera, gero kirola ere egiten nuen, baina batez ere, eta irakurri eta kirola horiek ziren batez ere nire zaletasunak. Hasiera horietan, asko esango nuke Enid Blyton zegoen idazle ezagun bat, inglesa uste dut, eta Enid Blyton horrek idazten zuen asko gaztentzat. Gero beste batzuk ere, gero zabalduz joan zen hori ere, eta gero zeuden Los Hollister, eta gero Hitchcocken izenpean argitaratzen zen beste serie bat, gazte, esan dezagun, gazte literatura, ez? Eta gero literatura
klasikoagoa edo serioagoa edo, nik uste dut, 18 urte buelta hortan, hor, transizioa gertatu zen, esan edut, transizio personala, esan edut, ez? Unibertsitatean hasi eta horrekin batera bestelako eukin nituen hor bi urte edo pixka bat hor behar bada horren beste irakurri nuena, baina berriz ere, unibertsitatean hasi nintzen nian, lotu nuen berriz txikitako afizio hori, eta orduan, horatzen diz beti, 18 urtekin eta ikasten ari nintzenean, irakurri nuen Krimen y Castigo, Dostoievskirena, eta horrek impresionatu ninduen edo, asko gustatu, baina batez ere oso, ez dakit nola esan, irakurketa intensoa izan zen edo, ez dakit, ordutik aurrera gero Italo Calvino ezagutzen hasi nintzen, eta orduan berriz ere esan dezagun lotura egin nuen txikitako zaletasuna, eta nik uste dut 17-18 urte dituzunean ez dakizula benetan zer egin nahi duzun, edo zer ikasi nahi duzun, ikasteko aukera baldin daukazu behintzat. Eta orduan, niri, ez dakit, mendizaleare banintzen, eta orduan, bakizu, animaliak, natura, holako gauza aski zehaztu gabe bat, ez? Natura oso zabala da, eta biologiaren barruan gauza asko dago, eta gauza asko ere ez du zerikusirik naturarekin, edo zain beste, orduan. Sartu zitzidan hortik, etorri zitzidan, zerbait egin beharko dut, eta hortik egingo dut. Eta orduan, horregatik aukeratu nuen biologia. Gero, hemenen induten hartu, bakizu, Opusek beti beren galbaea, beren azterketa berezia egiten zuten etori, eta eninduten onartu, eta orduan Bilbora joan nintzen, ikasi Bilbon egin nuen. Eta gero naiz eta hirugarren urtean nengoenean, ikusten nuen hori etzela nidea, ez nolabait esan, ez? Biologia etzitzela, batez ere nik ezagutu nuen unibertsitate hori eta giro hori eta irakasle eta horiek eta horiek etzirela niretzat, edo ere nintzen oso horren zalea, baina bertan nengoela eta kurso batzuk aurrera eginda, baina esan nuen, gutxienez amaituko dut, eta horrela gero titulua eukita, lana lortzeko errezago eukiko dut, ez? Eta horregatik bukatu nuen. Amaitu nuen, 80. urtean amaitu nuen karrera, eta orduan lehenengo lana euki nuen herri ikastolan. Herri ikastola zen, desagertu zelako, ikastola bat zegoena, Oblatas 4 Vientos ondoan dagoen beste etxe handi bat, eta zegoen ikastola bat, ez? Eta orduan hasi nintzen irakasle. 12 urteko neskamutikoekin. 2 kurso egin dituenan, bi kurso, gero ikastola desagertu zen, orduan hasi nintzen euskarazko eskolak ematen. Lehenbizi Aekan. Han ere, beste, ez dakit zenbat denbora joango zen, beste kurso bat edo bi, pasako nituen, eta gero, urrena izan zen, gobernuan euskara irakasle. Han gobernuan hasi ziren ematen, zie esaten genuen gu, kursibo intensibo euskara. Ematen ziren, egunero 4 ordu ikastaro batzuk, eta orduan, han ibili nintzen beste kurso batzuk. Eta gero, 87. urtean edo, hasi nintzen itzulpenarekin zerikusia zuten gauzak egiten. Ibili nintzen, oraindik ere, 80. urtera arte, 87-tik 80-era edo egon nintzen Gasteizen IVAPen, Instituto Vasco de Administración Publican, tan ere lan batzuk egin dituen eta horren ondoren, 92an sartu nintzen parlamentuan itzultzaile interpretari. Eta hori izan zen, esan dezagun, lehenbiziko itzultzaile lan ofiziala edo.
Bueno, Ferminekin batera, Ferminek argi ikusten zuen, da nik ere pentsatzen nuen berdin alde hortatik, zerbait egin behar zela irrati telebista publikoan, euskarazko irrati telebista publikoan literaturari buruz, ez zegoen ezer. Eta orduan, hitz egin genuen eta esan genuen, ia lortzen dugun horrelako programa bat martxan jartzea. Eta hasieran pentsatzen genuen telebistan martxan jartzea. Osea, programa zen, proiektua zen telebistarako. Orduan ibili ginen produktora batzutan eta horren beste telebistako batzukin hitz egin genuen eta bar. Eta ez genuen lortu telebistako programa aurrera ateratzea. Hori urte batzu geroago sortu zen Sautrela, beste, segurutik proiektua sendoagoa zen, finanziazioa zeukan, gu ginen bi gazte txotxolo eta bestea beste finanziaziorik eta ez geneukan. Eta hala ere, hortik sortu zen irratiko programa egiteko aukera, ente hortan norbaitek esan zuen, ez naiz goratzen exactamente nola izan zen, baina norbaitek esan zuen. Hau telebistarako ez, baina esate batera izan daiteke irratirako programa bat, eta orduan horrela egin genituen 2 temporada, nik 2 temporada egin dituen, eta Ferminek oraindik ere segitu zuen beste 3. bat. Eta gero ja Ferminek ere utzi zuen. Programaren erdigunea zen, esan dezagun, erdigunea edo, liburu bati buruz, edo idazle bati, eta idazle horren liburu bati buruzkoa, edo idazle horri liburu baten kontura egindako elkarrizketa, hori izaten zen zentrala edo parterik importantena. Gero horretaz aparte, ziren horrelako sail txiki batzuk, esate batera eman dezagun. Horiek ere aldatzen zihoazen, ez ziren beti berdina, baina batzuk nahiko finko izaten ziren, esate batera persona ezagun bati grabatu 2 minutu, hark esan zezan, zer irakurtzen zuen, edo zer literatura zuen gustoko, edo horrelako gauzak, ez? Orduan, nobedadeak atera hala, astero izaten zen programa, aste bakoitzean, entrevista bat, eta, gogoratzen naiz, Andu Lertxundi, edo Ramon Saizar Vitorioa, Koldo Izagirre, Atxagarien ez gogoratzen egin genion, edo ez, baina ez pagenion egin izango zen, orduko 2 urte horietan ez zulako libururik aterako, baina nahu seguru. Paco Aristi, mundu guztiari. Neskaren bati ere bai, baina orduan oraindik oso nesken literatura geroago etorri da askoz ere indartsuago eta ez. Musikarekin ere bai, noski, musika ere parte importantea zen eta, Zu bizizaren lurretan bezala bizitzeri. Itzulpengintzan hasteko kontua izan zen, 80. urte horietan batez ere beharra zegoelako itzultzaileak eta itzulpenak eskatzen zituztelako instituzioetan eta hainbat tokitan, eta orduan hor ikusten zen zegoela lan egiteko aukera bat, eta alde horregatik itzultzen hasi nintzen horregatik, eta gero behin horretan, edo ofizioz gainera horretan ibili ezkero, eta literatura gustokoa baldin badaukazu, oso berezkoa da, oso urrats logikoa da, edo pasatzea liburuak itzultzera. Askoz ere esker honekoagoa edo gratifikanteagoa dalako eta askoz ere politoagoa testu juridiko-administratiboak itzultzen ibili behar izatea baino, ez? Gertatzen ez dena normalean izaten da gustoko ez duzun idazle bat norberak eskatzea itzultzeko, ez? Igual gokitzen alda momentu batean, baina normalean norberak aukeratzen ditu gustoko edo gutxienez minimoki gustoko dituen idazleak, ez da. Esate batera kasu honetan, Saramagorena izan zen, eiziek lehiaketa bat egiten duela,
eta lehiaketa publiko hortan, hainbeste liburu jartzen ditu urte batean. Bueno, eta urte hortan, hori zen 98an uste dut, bueno, 96an izango zen edo, jarri zuten lehiaketa hortan Saramagoren liburu bat. Orduan, nik ordurako Saramago irakurria nuen, ez dana, ez novela danak, orain daukadan moduan, baina orduan bai, batzuk. Eta orduan, iruditu zitzaidan aukera polita zela, aurkeztu lagin bat, eta ia ematen zidaten, eta suerte auki nuen, eta eman zidaten. Eta horrekin, hartu nuen zedentzia, eta jarri nintzen Historia do Cerco de Lisboa itzultzen, eta oso... Esate batera kasu horretan, hola izan zen. Levi Straussen kasuan, hori ere badago beste klasikoen bilduma bat. Nik ez dut jakin sekula nola esleitzen dituzten itzulpen horiek eta bar, baina kontua da egun batean deitu ziatela klasikoak egiten arduratzen zen persona, bilduma horretaz arduratzen zen persona batek deitu zidan, esateko nahi nuen itzuli Levi Straussen liburua, eta egia zen sekulako erronka polita iruditu zitzaidan, eta horrela. Gero aldiz, Kortazarrena, hori bai izan zen, txalapartara joan, eskaini esan. Interesatuko litzaizueke Kortazarren ipuin antologia nik nahi ditudan ipuinak hain zuzen itzultzea, eta suertea auki nuen, da interesgarra iruditu zitzaien, eta eskertzekoa ere bada gainera, jakina, eta baietzan zidaten, eta hori nik neronek aukeratua goitik bera. Orduan, gauzak badoa sortzen, batzutan gehiago aukeratuta, beste batzutan ezain beste, baina, Kontua izan zen, justo itzulpena, setioaren itzulpena amaitu eta gero, urte horretan, eman zioten Saramagori Nobel saria eta ordurako ja niari nintzen itzultzen. Eta orduan, egin zen Bilboko Portugalgo konsulatuan egin zen horrelako bilera bat, Alberdaniak atera zuelako liburu bat, saiakera txiki batzukin, Krabelinen iraultzari buruzkoa, eta orduan han egon zen, orduan Portugalgo konsula, Bilbon ezaguna, eta orduan horrek bota zuen, saiatuko zela, komentatu edo hitzen genuen, da esan genio, begira, niari naiz orain itzultzen Saramagoren novela hau, eta beste, eta gizonak esan zuen, ni saiatuko naiz Saramagorekin harremana egiten, eta esango diot, etorri behar duela Bilbora liburu aurkeztera. Eta jakina etorri zen, eta orduan aukera auki nuen ezagutzeko eta agurtzeko. Nik uste dut oso jendeari gustatzen zaio eta aski saltzen da, edo aski saldu, edo autoriak eta autoriak badira, baina negozioaren ikuspuntutik esan dezagun, ona da. Batez ere, nik esango nuke entretenigarria delako. Beti enigma puntu hori egoten denez, hori beti irakurleari interesgarria egiten zaio. Eta gero aldi berean, egia da, ematen duela aukera, norberari gizarte honetan ikusten dituen gauzak eta gustatzen ez zaizkionak, horren gainean zerbait esateko, edo pixka bat aztertzeko, edo iritziren bat emateko, eta horrelako gauzak. Nik uste dut horregatik dela oso irakurleen gustokoa. Eman didana izan da oso arnaz hartzeko espazio zabal bat, nola baita esan, ez? Itzulpen juridiko administratiboan eta urte asko pasata gero, eta urteak pasata gero, eta gauza aski astuna izan da, euki izan espanu tarteka, euki dan aukera, permiso bat hartu, esentzia bat hartu, itzuli ahal izateko, edo liburu bat idazteko eta hori egin izan dut batzutan, nire bizitzan, aterabide hori, lehiotxo hori euki izan espanu, segurutik askoz ere
okerrago biziko nintzen. Oso espazio bat nun pixka bat bideratzen aldituzun zure kezkak eta zure ilusio bat. Batzutan gauzabek ilusioa izaten dira. Pentsatzea, idatziko liburu bat eta horri esker ez dakit lortuko dut ez dakit zer, edo gertatuko da ez dakit zor, edo. Baina, ilusio hori eukitzea ere importantea da, ez? Eskolara elkarrekin joan ginelako umeak ginenean. Esan nahi dut ezagutu, 8, 10 urte bitarte hortan edo. Gero berak errepikatu zen kurso bat eta gero ja nuen askoz gehiago tratatu, baina bai, bazen norbait nire mundukoa esan dezagun. Anaia gero, liburua egiteko, haren gara joan nintzen, ezagutzen nuen biztaz, Iruñean danok ezagutzegulako elkar. Orduan joan nintzen, esatera interesan neukala liburu bat egiteko bere kasuari buruz, o bere anaiaren desagertzeari buruz. Eta arrezkero, tratu hori 2017an edo izango zen, ja pasatu dira 7 urte, eta, segitzen dugu harremanetan. Ideia, nik uste dut, orain aspaldi hontan, eta bazen garaia gainera, gero eta gehiago hitz egiten da, hor gertatu diren horren beste kasu, sekula argitu ez direnak, sekula inork biktimei zer eman ez diena, sekula jendeak kasu, jende batek benti, baina mundu ofizialak sekulak errekonozitu ez dituen gauza batzuk. Zan nahi dut hori nahiko bizi jarri da azken urte hauetan, eta hor daude, Naparrarena bezala, hor dago Mikel Zabalzarena, San Ferminetako 78koa, eta beste. Eta orduan, niri interesgarria iruditzen zitzaidan hortaz zerbait egitea horri buruz edo inguru horretan, eta orduan horregatik pentsatu nuen Naparrarena egitea, batez ere, azken finean ni neuk ezagutu nuen persona bat zelako gainera, ez? Hortik etorri zen ideia, da gero ja, Enekorekin hitz egin da, Eneko kasierako erreferentzia batzuk eman zizkidan, da nondik az ninteken egiten, o ikerketa egiten edo bere borrokakide izandako batzuen izenak eta beste, telefonoak. Hortik hasi nintzen, da orduan, bakizu horrelako gauzetan segertatzen da, azte zara galdetzen eta baten testimonioak eramaten zaitu beste pista batera edo beste persona batengan edo eta horrela joan zen poliki dana osatzen. Nik uste dut ongi jaso zela eta beti badago jendarte bat edo inguru bat, jende multzo bat horrelako gauzakin kezkatuta dagoena edo kezka daukana eta orduan inguru horietan nik uste dut ongi jaso zela. Gero ja, beste kontu da, noraino guri horren importante eta inbeste interesatzen zaizkigun gauza horiek, noraino interesatzen zaizkien beste motako persona batzuei, hori ja beste kontu da, ez? Baina, nik esango nuke, nik pozik nago eukizuen harrerarekin eta pozik nago. Azken finean hor gertatu zen gauza bat eta izan zen, eta hori beti atzera itzultzea da, baina hori hala da, Franco hil zen, 75ean, eta handik eta segidoko 3-4 urte horietan, transizioa deitzen den horretan, hor gertatu zen, etzela bat ere hausturarik egin, eta etzela bat ere frankista izan zirenen aurrean etzen inongo kontu hartzerik izan, ez da ezer, eta beraz, gauetik goizera fascista izan dakoak zirenak pasatu ziren demokrata izatera, beren ustez, eta orduan hor gaizki itxitako zauri bat gelditu zen, eta gauza jakina den bezala, gaizki itxitako zauriak denborarekin normalen berriz ireki egiten dira. Eta orduan horrekin gabiltza oraindik ere bueltaka, eta ez dugu erabat gai. Gizarte honek ez du erabat gain ditu, behintzat. Behar bada, beharko dira,
hori ezagutu genuen guztiok hiltzea, eta ondoren, behar jende astuko zaio, baina guri etzaigu astutzen, normal. Bueno, Jan, nik eskerrak eman nahi dizkizut, zurekin partekatu dudan guztiagatik, zorioneko nin, zure ezagutzagatik. Gogoan dut ezagutu zintudanean, ja ordurako bazenuen masterra zaintzalanetan, eta horretan dihardugu, da eskerrak zeuri eusten diot gaur egun oraindik ere tokatzen zaidan aldetik. Nire amala zaintzeko egiten duzun guztiagatik. Era berean, pues, eskerrak ama egiten lagundu zenidadako, eta gurasogintza oso derra partekatu dugulako. Eta baita ere, mendigidari aparta zarelako, sukaldari oso ona, bakizu, gainera eskerroneko publikoa daukazula. Eta zorioneko naiz ni zurekin partekatu dudan guztiagatik. Eskerrik asko. Jode, hauen diez, oso unkigarria da. Eta zail da espresatzen ze sentitzen den, baina, eskertzen dut nik ere eskerren maileari eta zuei prestatzeagatik. Baina, hori abisatu inberra bestela. Mira estu, ezagutzen ez duzuna, maitatu txik